Euskal irakurleak jatorrizkoak irakurtzen ahal dituelarik ez dio jaramon handirik egingo ziur aski euskal literatura itzuliari. Hala ere, zertan da euskal literatura itzulia? Zenbat eta nola itzuli izan da euskal literatura erdaretan? Eli Manterolak osatutako euskal literatura itzuliaren katalogoaren arabera, 1000 itzulpen argitaratu dira euskaratik beste literaturetara. Haren esanetan, lehena 1857 urtean egin zen. Bernard Etxepareren Linguae Basconum Primitiae itzuli zenean frantsesera. Euskal literatura edo literatura txikiak herrialde edo hizkuntz handietara iristea ez da erreza. Euskaratzen baten dizu sentsazioa nolabaiteko lehen dibisioan jokatzen duzula, ez? Eta zure lanek nolabaiteko harrera edo izaten dutela. Erderetara pasatzen zarenean hor ja ez duzu, ez lehen, ez bigarren dibisioan jokatzen, baizik eta ez dakite regionalenean. Aukera ematen du mundura iristea, munduko leku txiki batetik eta hori parean jartzen zaitu edozein hizkuntza batekin. Azkenean ez da ezberdina edo liburu bat estatu batuetatik Alemania edo aleman hizkuntzara iristen denean edo euskal literaturako liburu bat Alemaniara iristen denean. Gure lanak maiz oharkabean pasatzen dira. Eta gaztelaniaz bentsat ateratzen direnak Euskal Herriko eremutik kanpora oso gutxi mugitzen dira. Hori da bentsat nire esperientzia. Hemengo literatura mundua oso mundu hurbila da. Aukera daukazu egileekin zuzenean harremanetan sartzea, literatura ekitalditan parte hartzea, eta mundu inspiratzailea da. Idazle batzuk, profesionalak izan nahi dutenak, eskubide guztia dutenak, eta gaina nik uste dut importantea dela. Alde horretatik, gure merkatua txikia da. Eta irakurle batzuk behar dituzte, hori garbi dago. Itzulpenak irakurle potentzialen zabalkundea ekartzen dio idazleari. Hala, esan izan da ez dela berdin idazten euskal irakurlea buruan duzunean, edo kanpoge irakurleak aintzat hartzen dituzunean. Kinka horretan, zein ote da idazlearen jarrera? Gakoa da, hasieratik, itzulpenatik, gero irakurleraino pentsatzea. Irakurlei begira, irakurle gehiago izan zenuke erdaraz, euskeraz baino, ez, manik ez, aixere irakurle gehiago izaten ditut euskeraz erderaz baino. Nire azkeneko liburu guzti, gehienak, guztiak ez dakit, baina gehienak itzuli izan dira. Eta hala ere, horrek ez dut uste sobera aldatu duenik nire idazteko prozesua. Nik idatzi ditut nire liburuak, gainera irakurleen bat, baldin badaukat buruan, hori irakurle euskalduna dela, hemengo irakurlea dela. Nola itzultzen ote dira liburuok erdaretara? Nolakoa ote da itzultzaileen lana? Idazleak erdara ezagutzen duenean, berak itzultzen ote du. Eta hala bada, nolako esperientzia izaten da? Itzultzaileen lana badauka bere alde frustrantea, eta hori da ordu asko ematen duzu pantaila baten aurrean edo testu baten aurrean, eta saiatzen zara korapioak askatzen edo soluzio onena aurkitzen. Eta hor noski lagungarria da beste batekin, beste itzultzaile batzuekin elkartrukea izatea. Niri hasieran kontsiliatu zidaten neroni izatea itzultzailea. Probatu izan dut, eta orain ez da ikusi nahi ere. Nire azken liburuarekin izan dudan sentsazioa izan da liberazio bat. Nire bizkar gainetik halako karga handi bat kentzea bezala. Eta liburuekin normalean azkenean izaten dut urgentzia bat, premia bat bukatzeko. Eta berriz ere zure liburuarekin, jadanik bukatutzat jo duzun liburu bat, eskuartean izatea,
Eta berriz ere horrekin lanean hori tortura da. Gertatu izan zen, liburua bat hartu, bueno, frantsesez ere egiten dut, eta gaztelanez jakina. Eta zera hori irakurtzen eta hori nik idatzi dut. Bai, kasuren batean hain izan da sentsazio, ez dakit, arrotza. Arrotza ez dut erran nahi zentzu txarrean. Beste batzutan bai, sentitzen duzu oso zure, baina ez dakit zer den hobea. Itzulpen bat egitea esan izateko hor dago itzulpena ez du zentzu handirik, ez liburuak gauza biziak dira eta liburuak bizi dira norbaitek irakurtzen direlako eta norbaitek hori inguruan eztabaidatzen delako eta prentzan hortaz idazten delako eta bar ez eta orduan. Nire ustez pauso guztiak kontuan hartu behar dira. Itzulpen horrekin gero zer gertatuko da, ez nora iritsiko da. Azken batez hor merkatuak agintzen du. Eta nik uste oso zaila izaten dela merkatuaren legeak edo haustea. Hor daude irakurleak eta hor dago literatura merkatuak. Kontua da gero nola hor zein ibilbidea egingo du gero leku horretan. Zergatik liburu batek lortzen duen irakurria izatea. Batzutan ez duzu oso ongi jakiten. Hori da erronka bidea pentsatzea hasieratik bukaeraino, ez? Eta orduan aukera izango litzateke euskal literatura beste edozein literatura bezala eta zuzenean euskeratik itzulia bere lekua aurkitzeko beste literatur zikloetan. Gerta daiteke zuk atzean izatea sekulako erakunde publikoak. Egia da, segurazki euskal erakunde publikoek segurazki gehiago bultzatu beharko lukete euskal literatura. Baina hala ere horrek ez dizu segurtatzen zabalkundea, lan baten zabalkundea. Helduen literaturan, erdaretara gehien itzuli den autorea Bernardo Atxaga da. Jatorrizko 33 lan itzuli zaizkio hainbat hizkuntzetara. 33 lan horiek 275 argitalpen izan dituzte orotara kanpoko literaturetan. Instituzioek literatura, euskal literatura mugitu nahi dutenean, bai ematen du idazle gutxi batzuk baizik ez direla mugitzen. Atxagak adibidez, Atxagari babesa eman zaio. Baina Atxagari babesa eman zaio batez ere aitzindaria izan delakoz. Eta orduan ere batzutan komodosa izaten da ezagunena. Ezagunena ibiltzea edo ibiltaraztea. Baina hori Atxagaren merezimendua da. Ez da Atxagaren merezimendua eta behar bada gu gaineako guztion desmerezimendua izan litzateke. Saiatzea literatur zirkulo txikietan sartzea eta nun batez ere literatur zale mugitzen diren lekutan eta halako ekitalditan edo saiatu alda merkatu handian sartzea. Bi bide dira zilegi eta bi bide dira beharrezkoak. Hortaz aparte, nik uste dut euskal literaturarako oro har guk nola kontsumitzen ditugun, idazle amerikarrek, frantsesek, errusiarrek, egindako idaztitako liburuak eta gainera guretzat aberasgarriak diren, nik uste guk ere, ez dakit munduari, ez dakit arrokeria edo arrotasuna edo zer den, gure arrotasun txiki edo izan dezakegu eta pentsatzakegu guk ere munduari ez bakarrik euskaldunei, badugula zer errana eta zer erakutsia eta zer kontatua.